gerri etorri baina aurretik, ibili ginen gu eskolan be, Urkarai, hemen Urkarai bakizu zein dan, Urkarai, hor zau esan bi etxe, edarrak, etxe edarrak bi. Bat Bizkaiko partetik, eta besti Gipuzkoatik. Eta gu ibili ginen Gipuzkoatik, Mikeletiekin. Eta Bizkaiko partin egun forala, osea, da hor pasatzen ziene kontrabanduk eta zaintzen zitunare, baina eskoli emote zaben. Da Mikeletiekin ibili ginen, gerri etorri arte. Da gerri etorri nanak aportu zituen horrek, gerri nanak aportu zituen. Da baina gu pantxa etxak inamakin lauan nahi erreba, da gero gerrie, zatorrela eta gerrie, zatorrela, da danak aurrien hartuta dute zituela, soldau mutil gaztiek edo sasoikuek. Eta bilurretan gu, alako baten etorri ziren, milizian nuek. Milizian nuek etorri ziren, da aiztara aiau ziren. Milizian nuek ziren nazionalistaz. Milizian nuek erentzera nazionalistaz. Eta esan zion guriarek ebakuatzeko, osea, etxetik urtetzeko. Nora juna bangain duken, juteko leku txarri neguela. Euskitzako gainien, totorri ez ipini bizabela posizioe, han ipini bizabela. Eta zabela, osea, leku txarren gauzela. Gukun ginen, aitziana eta mamana, uze zabalea. Eta nire aldameneko tio, anaik zauren bibizitzatan, eta juntzinearek etxe barrire. Da, bestaldeko etxekuek, oin etxe barri zein daun tokizien zauen etxe txikitxo bat, bizizien ama alargune, lau seme alabakin. Da, are juntzien, Urtzulo bakizun errekazun bai, aratxe juntzienarek. Da, ebako hauzen dana iztaldie. Nera ite etortezen aiztara, etxera bizitzatzera, ondio fasistak ero horreketiek sartu bari zauzen amoleteire. Eta amabilegarren egunien sartu ziren reketiek. Reketie fasistaz are sartu ziren amabi egunetara. Eta gure etxera aimaman eta txikian etorri zen, komandante Molina. Komandante Molina etorri zen, eta nire amama eta aitea amenazatzen, baina zauken izpiziero txibatu Larroskengue, Manuel Larroskengue esatezin. Arekin etorri zen, eta... Aiztera? Ez, Usu Zabalea, Usu Zabalen gautzen da. Esan zion nire amamari, zuen nazionalistaz arie, sois nazionalistaz. Aitea eta amama. Amari ez dutzen kasuik egiten. Eta amamak esan zion, aina egon deku zan, da gogorra zan, derderazte pixka bazakitzen, no señor, esan zion. Yo no soy nacionalista, ni mi yerno. Nosotros le echemos el voto a Gaitán de Ayala. Esan zion. Eta radizu zeuken ordunarek, baina ondio onditxe, telebizioko eskorralako txe, radizio ondio onditxe. Kendu ziuen, amamari. Hartu berak, demazion horri, izpizi horri, danaleko, Manuel horri. Emazion da, erun zaben. Komandanta Molina, txarra zan, Kotxoiek ez zio zen horretio kendu, botu, Gaitani botaziola ezazio nien. Eta, bueno, gura ikai pinzion kastigu, 4 litro esne, egunero mandiolara euteko. Eurek ez armuzatzeko. Mandiolara. Da gura ikai esan zion. Baina gure behizik ez dauk esneik, hilda jangoitu. Aitek ezaban nahi hori, bueno, soluzio naukot, gure aitek esan zion. Beko bazarrexen elordein, erosi ez nien 4 litro, da mandiolara eute zitun egunero, goizeko junien, eute zitun. Mandiolara debalde, elordein pagau baina ara debalde, 7 hilabetien, erun zeban ara ez nien. Gero Molina hilde gero ere, segi intzion, egin bizezio.
Gero han zabien erunda, ez ni erunde etorri. Egun bat aila usan, ikusi zaban abade gaztia, 26 urteko abade gaztia, amuleteiko zela izen, hilda. Eta soldauek, eotezin, gure ama mandetxien tropi eotezan, zabaixe euren konture, jatera errantxue amuleteire gute ziren. Baina gero gaberako etorte ziren. Soldauek kontau ziren uraiari, eurek abadiari tiru botatzen, kobardi eute hor ziela, baina abadik esan ziola, bota zuek, apunta ondo, egin nahi zuek, baina ni hilteko haindu dizunak, 48 ordu ez ditu hartuko. Ez da hartu ere, komandante Molinak ez ditu nein, kainonazo etorri zen, eta jodabo mandiolako etxie, zukaldien, arrapozituen. Da izpizi ere Manuel ere, eridu zen. Da komandante Molina, hanki moztu zuen. Amuleteiko bizonzarra, Julian, haititza esate ginen, Julian, Burdixe, pini, idizekin, koltsoi gainien, da Molina, komandante Molina, han hartu urkaraire. Urkaraire ambulantzia, zeitzen gozan orduan izena. Eutera, baina urkaraire orduan hile izertxakon bidien. Odoluztu, da, berak esatezen, pero bueltan etorri zanien Julianek, izterra, patruen ondutik moztute haukan, dondio arriba Espainia esate juan. Esan zaban, hori gogun dauket. Eta, baina urkairo orduko isildu zuan, hiltzuan da. Hiltzala esan zabanien, Aititza Julienek, hiltzala esan zabanien, solda guztie dantzan, batzu tapazarra jo, besti duntzenien jota dantzan. Ha muerto, comandante Molina, ha muerto comandante Molina. Esan zuen, danak alkarri. Da, amolaten jaman diolan, igual onzila hango tropi ere.